EITB. Irratia. Egunon, Euskadiko trafikoa kudeatzeko zentrutik, ordu honetan itxita dago 8 autobidea Zumaian Donostiara bidean. Orain ordu erdi inguru, Meaga tunela baino lehen kamioi batek zu hartu du, eta esan bezala autobidea itxita dago. Zuhiltzaileak dagoeneko lekuan dira, gaineratu ez dela inor zauritu, hori bai kontuan izan, dagoeneko autoiara oso luzeak sortu direla, beraz gogoratu 8 autobidea itxita, Zumaian Donostiara bidean. Eta adi baitere Artatzako errepidean Getxora bidean, hemen Artatzako biribilunean, kasu honetan auto bat izan da zu hartu duena, eta zirkulazio arazoak eragiten ditu. Hogeita gutxi urte eta disko bakarrarekin, Maria Gadu brasildarrak azken Grammy Latinoetan bi izendapen eta Caetano Veloso naiz Milton Nascimentoren laudorioak jaso ditu. Kolorez beteriko kantu batean entzungo dugu. Chimbalaye. Chimbalaye, quando vejo o sol beijando o mar. Chimbalaye, toda vez que vai repousar. Chimbalaye, quando vejo o sol beijando o mar. Chimbalaye, toda vez que vai repousar. Natureza, deusa do viver, a beleza pura do nascer, uma flor brilhando à luz do sol,